Kaixo, Gabi! Kaixo, egunon! Zela, Gabi! Oso ondo, gainera zuri harrera egitean nire herrian, oso pozik. Nire eta guaga oso pozik eta bikagako belizela. Bizkaiera, ez da? Bizkai, Gabilela moza, gauzaba, aritautu behar dut. Zenbat abestiren letra ikasi dut zuga karaokeen esker. Hori da helburu nagusi bat, jendeak euskal kantagintza lantzea eta ikastea era erraz batez. Nolatan karaokean egitzera? Lanean, eta hori komentatzen du nire webean, lanean hasi nintzen egiten, aurrekin, umeekin, era erraz batez euskal kantagintza lantzeko, eta informatika sasoia llegatu zenean, han ibili nintzen programa batzuk bilatzen eta azkenean modua topatu nuen, eta 2005an, 2004an edorrela, hasi nintzen karaokeak egiten. Gero, YouTube sortu zen 2006an, eta umeek eskatuta, 2008an sortu nuen kanala. Gogo batzen zaga, zekantari lehenengo ipintzen letra. Bai, hori galdera gainera oso rekurrentea da eta askotan egin didate. Lehenengoa, ez dakit izan zen egin nuen lehenengo karaokea, baina YouTubera igo nuen lehenengoa arratsalde honetan. Lorena? Hori da, arratsalde honetan, Mikel Errazkin, Urbil Artola, talde, bihurtu da, naiz eta hori klasikoa, gainera, Mikel Errazkin utzi zigun, eta... Eta galdera zuk egiterakoan baimen bat behar duzu taldearena edo nola da gauza hori? Ez dakit, horrekin gainera orain komplikatzen ari dira gauzak. Egia da, ni hasieran egiten nuen barnetegirako eta kanpora ziren ataratzen, hor inolako problema. YouTube hasi nintzenean igotzen, YouTube ez zuen orain duen trascendentzia. Baina azken urteetan ikusi da, baita diskografika guztiak, nola abeslariek eta hori, hasiera batean inork ez zuen ardura handirik horrekin. Eta orain diskografika guztiak hartu dira eta haiek ipintzen dituzte iragarkiak, haiek ipintzen dabe. Eta printzipioz, euskal kant, ni, momenturen batzuetan, batek igual moskeatu izan edo pizka bat edo, baina gehienak nahiko ondo hartu dute. Eta orain niz dut orokorrean, nahi duena eskubide horiek esplotatu, ni igotzen du karaokeak eta haiek, ez dakit, badaude enpresak eskubide horiek kudeatzen dituztenak. Eta ni orokorrean egiten dudana da, askotan taldei eskatzen die letra, eta orduan bidaltzen baldin dute, ulertzen da, baimena ematen didatela. Beste batzuei, aspaldianik igotzen dudala, ez diet berriro eskatzen. Printzipioz, eta gainera, ailegatzen zain mezu bai YouTubetik, edukia beste batena dela, eta segurazki haiek hasiko dutela kudeatzen, eta agertzen diren iragarkiak haiek kobratzen dutela. Ni ez dute zer kobratzen. Nik egiten dut musutruke. Zenbat tagoita ezten duzu abesti bati karaokea egiten? Hori, segun, badaude bideoklip bat izaten baldin badago, iaia da letra sinkronizatzen egiten dut, segun, zenbat luzera du abestia, 3 minutoko kanta bat sinkronizatzeko letra, eta oso kanta normala baldin bada, ez baldin bada rapa,
izan daitezke ordu bat eta erdi. Letra prestatu, ze prestatu behar da, sakabonatu behar dira silabak, eta gero sinkronizatu behar duzu erritmoarekin, gero bolita gero dadila, eta hori. Eta ordu bat eta erdi. Rapa baldin bada gehiago, ze silabak oso arindoaz. Eta gero, gero bideoklipak, renderizazioak, hor 2 ordu eta erdi 3 ordu. Izan daitezke 3 minutoko kanta bat bideokliparekin. Beste gauza bada, kanta zarrak, antxineko kanta, bideoklipak ez dituztenak, ni jorratzen dut batez be antxineko kantak eta horiek, eta gero saiatzen naz argazkiekin ikusten duzu. Gauza letra, eta gero batzuetan oso zaila da interpretatzea letra, baina saiatzen naz argazkiekin pixka bat, gioi bat egin letraren. Eta orduan ja argazkiak bilatzen, edo moldatzen argazkia Photoshoparekin, edo holan, izan daitezke ia esponentziala, 4 ordu, 5 ordu, kanta bat, eta hori gero biderkatu, momentu honetan, 2500 abestia. Bider bataz bestekoa 3 ordu eta erdi, ataratzen dira ia hilabeteak. Esan duzu, antzinako kanta, nola ez dutela bideo horiek, zuk saltzen direzu, agazkiak eta etorri zai gogoga Xabiaren letrez Habanera. Habanera. Bai. Habanera gainera izango ditut bersio desberdinak. Bata Xabier Leterena, gero Juan Carlos Irizarren letrari gabe holan karaoke jendeak asko esaten du. Baina hau bersio originalarekin, baina eske hau ez da karaoke bate jendea bera bakarrik kantatzeko. Hau da taldeka kantatzeko eta baldin bagaude Xabier Leteren kanta bat kantatzen, Xabier Lete ere badago kantatzen. Hori azkenean, hau ni hasi nintzenean egiten nuen eskolako umeentzako, eta jendeak gehien bat eskatzen duena eta eskoletan erabiltzeko eskatzen du hori. Ze hau ez da karaoke tradizionala egiten dutena tabernetan bat aigo mikrofonorekin eta bere ez. Da, taldeka kantatzeko, kantak ikasteko, horretarako da. Eta adibidez, Oskobel kantekin? Kanuto? Kantak. Oskorriren kantak? Bai. Baditut asko. Oskorriren kanta asko daude, eta batzuk nola egiten zuten depa zibiltarian, hor batzuetan daukate bi bersioa. Daukate hori gainera kanta tradizional pilo bat dituzten. Eta hori ez zituzten letrarekin, holan ahotsa eta hori, eta gero letrari gabe. Eta orduan ondo ematen zuen bi bersioak egiteko, bi karaoke egiteko, batzuk uste baditu dela eginda horrela. Zein da gehien kostatu zaizuna edo buruan dekozuna hau larri ibili nintzen egiteko edo. Ni igual hor lehen aipatu du, igual holan bat rapeko kanta, eta gero baditut kanta, eta gero beste alde batetik daude ez karaoke batzuetan ez ditut topatzen letrak, hori da problema bat, eta batez antxineko kantekin, eta ez ditut topatzen letrak. Oin normalki talde berriekin egiten du, letra bat ez daukadanean, edo bideoklipa atara, edo gustatu zaidala kanta bat, begiratzen dut badoken ze nobedadea dauden, eta ikusten baldin badut kantaren bat oso egokia jendeak ikas dezan, eta kantagunekoak, eta holan kantatzeko, saiatzen az prestatzen. Eta ez badut topatzen letra, hori, Facebooken bilatzen dut, edo holan taldearen pagina, eta eskatzen die. Hori da, bide bat. Baina badaude antxineko kantekin eta hori, euskalkien arazoak. Ni batzuetan ipintzen naiz eta letrak transkribitzen ditut. Eta transkribitzerakoan batzuetan, eta badaude jendeak esaten dela, iguala, aspaldian egindako kantetan,
eta esaten, ez, hemen ez zuen esaten hau, esaten zuen, karo, zu jartzen zara transkripzioa egiten, eta batzuetan dago euskalkia, ahoskera, gero abeslariak egiten duen laburdurak, eta ez dakizu laburdura dan batzuetan hori izan daiteke erakuslea edo hori kolorea, eta biak kontestuan biak zar daitezketa, zein da, hori atxegaz, hori atxerik gabe. Eta, hori da adibide bat, ezta? Eta beste bat da, transkripzioa egiterakoan, rock talde batekin instrumentoak batzuetan agotza bigarren plano batean dago. Eta aditzea zer dioen oso zaila egiten da. Ez dakizu zer esaten ari dan, letra ez baldin baduzu. Horrek adibidez, letra daudenean, rock kanta batzuekin, jendeak aditzeko zer dioen kanta, ze batzuetan, rockaren hori letrak edo ez dia entzuten ondo. Instrumentoak importantzia gehiago daukat, eta letra geratzen da bigarren plano batean, eta ni batzuetan ez dut, letra hori dukita karaokea, jendean laguntzen dio kanta hori gehiago lertzeko, eta ni ez dut... Eta adibidez, Benito Lertxunik badauka ipagatzeko kanta batera atxagatzeko gaztelua kantua. Hori gogoratzen duzu nola izan zen edo. Hori ez dakit egin dudan duela gutxi. Ze gainera duela gutxi edo ez dakit noiz egin nuen. Ikusi nuen lehenengo egin. Niz dut 2018an egin dudala hori. Edo harinago. Orain dela 6 urte. Orain dela 6 urte. Ikusten nuen, Eta hor, erabiltzen nuen bideoklip baten zatiak edo... Argazkiak. Karo, eske, momentu batzuetan gogoratzea nola egin dute bat oso zaila da. Zuk esaten duzu, badakit zein esaten duzu itxasoari begira. Itxasoari begira, bai. Hori bideoklipen zatiakin da. Hori bideoklipa egin zen, eta ez dakit lehenago egin nuen bideoklip gabe argazkiekin. Bai, badaude kanta batzuk, igual, egina daukadala argazkiekin, eta gero bideoklipa beranduago atara dutela. Eta orduan, bi bertsioa daude. Nik egindako argazkiekin, adibidez, Gabon hauetan, niretzat, ni ez dut, horre ni eragina txiki bat izan dudala. Josu Bergara abeslaria, ez dakit ezagutzen duzun, Josu Bergara eta akorde txikia, ie herrikoa da, baina oin sopelan bizi da, uste dut, hemen udazkenean Gorlitzen eman zuen kontzertu bat, eta azken azten honetan, itxi dute, eman du hainbat kontzertuk, eta bere diska atara zuela iaz, egin du diskaren aurkezpena eta eman du azken kontzertua diskarena aurreko astean. Diska horretan, bera atara zuen bideoklip bat, badakizu abeslari guztiek edo ataratzen da benean diska bat, egiten da bideoklip bat, haie pentsatzen dutena, kanta eraginkorra izan daitekena edo gehiago gusta daitekena edo ni uste dut horrela egiten da bena talde eta abeslari gehienek. Ataratzen dabe diska, ataratzen dabe bideoklip bat, edo batzuetan bi diska horretako kantekin. Eta printzipioz haientzako hau jo egingo du gehiago eta egiten dabe horren bideoklipa. Ni justo egon zen hemen kontzertuan erosi nion diska, eta aste batzuk pasata, hasi nintzen entzuten diska, eta topatu nuen niretzat diskaren bitxia, joia sana. Eta zan bilantziko bat, Gabonetako kanta bat. Bai, orduan, nola ja Gabonak zetozela eta hori, urriaren amaieran, azaroaren edo abenduaren oso hasieran, hor data horietan,
egin duen kanta horren karaokea, eta bidali nion, badago WhatsApp bat daudela Euskal Herriko kantagunekoak, kantari eta hori, eta bidali nuen ara, eta bidali ipini nuen hori, eta izan zuen ja nire kanalean eta hortik, kriston eragina. Kantuzalekoak sartu zuten txostenetan kantatzeko eta hori. Eta orduan, Josu Bergara berak, esan zidan, ailegatzen ari zaizkit, mesupillo bat, ez dakiz zer, orduan, ni ez dut, hor zegoela izkutatu dut kanta hori, benetan dela zoragarria eta oso polita, eta nik egin nuen karaokeak, diska jorratzerakoan oso gustukoa izan nuen, eta gero, abeslariak ikusita hori, ez dakit motibo izan zen hori, nik nire lanari zerbait emotearen pentsatu nahi du baietz, egin zuen bideoklipa, eta, egin zuen bideoklipa bere herriko jendearekin eta hori, hien, oso polita dela, eta izan da, gabonetan, entzundako, ikusten baldin baduzu, badago aplikazio bat interneten, TV Ixa, ez duzu ezagutzen? Horretan ikus dezakezu zeintzu diran euskeraz egunean, astean, hilean, urtean, gehien ikusten diren bideoak. Gero erakutsiko dizut ordenagailuan. Bego. Bai, eta orduan, kanta hori, etxe honetan deitzen dena, bitxu, prozesua. Nik egin nuen karaoke argazkiekin, eta horrek eragina izan zuen, eta gero abeslariak egin zuen bideoklipa, eta bideoklipa ja izan zen pasada bat. Eta orduan, izan da, iaia Gabon hauetan, Gabon kanta gehien entzun dena. Pasada bat. Jarraitu dezagun entzuten Gabonako pasadak. Ni orain Gabirentzat galdera bat. Baina ez dakit zehazki nola planteatu galdera. Baina lasai bezalako zeluzinua. Zergatik edo zer da txantxangorria. Bale, txantxangorria, txantxangorria zan abesti baten tituloa. Txantxangorria zen Fermin Valentziaren txantxangorria kanta. Ezagutzen duzu? Txantxangorria. Ez, hori da Itoitz. Fermin Valentzia kantatzen zuen txantxangorria txantzate, birigarroa alkate, zizaren bustan baten gatikak preso garamate. Hori lagun batekin, eta badago karaokea eginda, egin genuen maketa bat, kantatzen genuen eskualde honetan Iribeko-Estatik, 1995ean, 16ean, urte horietan, hori justo Franco hil ondoren, uda horretan eta hori, eta eragina handia izan zuen emetik, eta egon ginen diska bat grabatzeko, gero gertatzen dena, bakoitza bera ospa egin zuen soldaduzkara joateko joan zen Frantziara, eta ni soldaduzkara joan nintzen. Eta orduan ez genuen grabatu diska, hori. Eta ni jai guztietan kantatzen nuen kanta hori, eta Getxon, Algortan eta inguru honetan, nire ezizena izan zen Txantxangorri. Gero ja utzi nion kantatzeari, ibili nintzen koroetan, Bilboko koralean, koro de kamara batean, eta hori, baina hori, eta orduan, asunto hau YouTube kanala zabaldu nuenean, nire izena ez ipintzearen ipini nioen Txantxangorri. Ez nuen ipini Txantxangorria, ze Txantxangorria hartuta zegoen kanala. Eta orduan ipini, eta Txantxangorri ere bai. Eta orduan ipini nuen Txantxangorri ere bai, euskaltzendiak onartzen duela. Eta gero ja bai, pagina hau zabaldu nuenean, Txantxangorria ipini nuen. Orduan kanala zen. Eta gero, Txantxangorri kanala, YouTube ipini zion nire izen personala. Berak aldatu zion, eta ja, ipini zuen Gabi de la Maza. Eta bueno, hori, Txantxangorriaren nondi dator?
Ba, handi, ni txantxangorri, gaztaroan txantxangorri nintzelako. Jo, zer polita, anekdota hauek. Ez, gaina musikarekin lotuta da. Eta izan duzu ere, zure garaietan abeslaria zinela. Bai. Gogoetan. Beit, saiakera egin, momentu horretan jende asko egiten zuen saiakera kantatzeko, eta guk, ba bueno, Xabier Etxeandiarekin egin genuen saiakera hori, eta gure arrakasta lokala izan genuen. Niri, badakizu zer egiten irak gehaztea, baina hasiagatik zergatik kantatzen duzunean zure letrekin beti daude puntuak beran nuna bestu silaba bakoitza. Bai. Eta justo kanta bukatzen nola jartzen du irubebikoitza txantxangorria.com horrek ere badauka punto. Bai. Bueno, .eus orain. Baude batzuk .eu eta gero ja .eus atara zuenean, ba, .eus, bai. Bueno, irakaslea izan zabela komentatu duguzu, ez euskerako irakaslea. A ber, ez dut ulertu ondo. Hau, azken galdera. Irakaslea izan Bai. zinen, Bai, irakaslea izan naiz 37 urte. 37 urte hasi nintzen Plentzian, ondoko herrian, euskera espezifiko moduan, eta gero beste 3 urte egon nintzen Arrieta, Bizkaiko Arrietan, hor mendian, Sollube mendia punta Arrieta da, justo hor Sollube magalean, Mungi aldera begira, hor dago Arrieta Libo erderaz esaten zuten Libano, eta egon nintzen 3 urte ni bakarrik adin guztietako umeekin. Izaten nuen gela batean, 3 urtetatik 16 urtetara gela batean eta ni bakarrik. Bai, eta ni bizin gela zegoen behian eta nire pisua goian. Eta, bueno, horrego nintzen 3 urte, gozada bat. Gero etorri nintzen ona Gorliza, egon nintzen hemen Gorlizko eskolan 7 urte. Eta gero hasi nintzen hezkuntza sailak baditu 5 barnetegi, Euskal Girotze barnetegiak. Hau da, eskolatik kanpo ikasleek beste giro batean, aisialdiko giro batean, euskera erabiltzeko hezkuntza sailak eratu zituen Euskal Girotze barnetegiak. Eta ni horretan sartu nintzen Plentzian. Han egon nintzen 18 urte, lehen aipatu dizute bota zuten diputazioko aterpean, gu hor geuden hitzarmen baten bitartez, behin-behinekoz toki egokia topatu arte berriro joan ginen diputazioak librez duen Orduñako aterpera, han egin genituen 2 urte, eta gero ja ekarri genuen hemen, beste ondoko herrira, Lemoizera, Andrakaz, eta han ipika batean gaur egun kokatua dago. Han egin dut nire azken 6 urteak. Barnetegian, ni 37 urte egin dute irakaskuntzan, beti euskera inguruan, eta azken 26 urtea, oso sakona. Lana zan, Euskal Girotze barnetegiak. Umeak girotu, umeak motibatu, euskera egin dezaten. Eta 5 barnetegia daude, 3 Gipuzkoan, bat Bizkaian eta bat Araban. Hemen Lemoizan, Araban dago Barriako diputazioko aterpean. Konturatzen naiz ezagutzen duzula dena. Justo, ez da Xamillaneko auzo bat. Bai, handik badago, bai, oso polita. Eta gero badago, egon zen, 2. barnetegia izan zena, lehenengo izan zen Bizkaikoa, ze joan ziren egiten hori, 2. izan zen Alkizakoa, Alkizan, baina Alkizan duela 2 urte, Alkizako barnetegia
26 urte eta gero, 26-27 urte eta gero, eraman dute Hondarribira. Eta orain, Alkizako barnetegia zena, orain dago Hondarribin. Beste bat dago San Pedro auzoan, baserri batean, nola da? Aubixa. Aubixa. Eta hor dago beste bat, eta azkena Seguran. Segurako aterpean. Han ezagutuko duzu, Agustin, Takolo, han Txema, Josetxo... Agustin ezagutzen duzu. Bistaz. Zuk ezagutzen duzu. Bai. Biladuko diago Agustin musua unibat. Hori da. Agustin! Eta igual, geratu behar zara berarekin... Elkarrizketa Hori da. Bueno, azokena dugu, zein da gabidez orainko eguneko koitasuna. Bueno, ja gutxi geratzen da, baina justo lanean nengoela, hartu nuen beste ardura bat hemen herrian, eta zinegotzian nago legislatura honetan, bukatzen dela ja aurten ekainan, maiatzan hauteskundeak, eta ekainan ja bukatzen dugu, baina momentuz horretan nago. Gaur goizean adibidez, Uribe Kostako mankomunitatean izan du bilera bat, ona etorri baino lehenago, atzo izan nituen komisioak, udaletzean, orduan, badaude egun batzuk baditu dela komisioak, eta ikusi duzue, gaur ona etxera sartzerakoan nire emaztea lanetik etorri dela, nik Baskari erdia prestatuta, orduan nik nire egunerokotasuna, udaletzean ez baldin badute zer, altxatu, egiten du pizka bat etxea, gero igual jesartzen ez pizka bat ordenagailuan, begiratzen dutea badoken edo teleixan nobedaderi baldin badago eta eskaera bat egin behar baldin badiote musika talderi bati edo horrela. Oin ja apalagoa nago gauzak egiten, karaokeak egiten, egon dira sasoiak egin dituela igual egunean bat, edo oin igual astean egiten dut bi, edo gutxiago egiten ditut. Eta gero, Baskaria prestatu, emaztea etortzen denerako hor, eta bukatuta dagonean, eguerdian, noa bueltatxo bat emotela. Paseotxo bat. Eta gero ja, niri gustatzen zait, karaokeak eta hori gauzak egunean zer egin baino, eta hori egiten nuen lanean nengoenean, ni karaokeak egitea kendu dizki lanean, gehienak egin ditu lanean nengoenean, eta barnetegian lan egiten genuen, goizeko bederatzietan hasten ginen, ordu bat ardira arte eguerdian, gero 3:00 hasi arratzaldean, eta 6:00 arte. Eta klaro, noiz egiten nuen karaokeak, afaldu eta gero. Beti, oin asuntoa da, afaldu eta gero batzuetan ipintzen naiz eta egiten ditut, ikusiko du, batzuetan igotzen du gaueko 12 edo goizeko ordu batetan. Baina, klaro, oin ez dauka lehen neuka. Askotan gero kostatzen zitzaidan altzatzean, baina lanera joan beharko zen. Oin ez deko problema hori eta batzuetan altzatzen naiz goizeko horretan. Geratzen baldin naiz karaoke bat egiten, hori. Eta hori da, oin astero badauka zerbait udaletzean, goizean eta arratzaldean, baina ez goizero eta ez arratzaldero. Gero baita duela momentuz nabil egiten irrati batean kolaborazio bat bi igandero euskal musikari buruz hitz egiten, eta orduan baita grabatzen dugu bi programa, bi igande hori hilabetean behin, eta horrek batzuetan ekartzen dit ardura ze kantak eramango ditut, eta hori bakarrik pentsatzea ze eraman, zei kanta, zei abesti eraman, hori ja hurbiltzen denean data grabatzeko, ez badekot eginda, holan, zerbait urduri. Orduan, ja urrengo astean joan behar du grabatzera, hori igandeetan
11 tardietatik 12etara, Onda Baskan, eta hori erderaz izaten da, baina euskal musikari buruz. Gabe, mila esker momentua oparitzea gara. Zuri, bezarkada. Miraleko diago musua hundi bat gube ikusten. Mega jende. Zu hau zer egiten duzu, igotzen duzu YouTubera? Bai. Eta zenbat segidore dituzu? Oraindik egiten ditu galdera. Bosteun da piko. Bosteun eta piko. Bai. Ni nireak ez dizut esango, diferentzia handia dago. Esango diago, agur gube ikusten. Agur. Agur, bai.